Esan bezala, gurekin dugu Gotzon Joseba Egia Goienetxea jauna, Gipuzkoako Foru Aldundiko Euskara Zerbitzuko buru ohia, ongi etorria gure batzordera, eta zuzenean hitza pasako dizut, zure agerraldia egin dezazun. Ederki, mila esker, gaur aukera emateagatik batzorde honen aurren hitz egiteko. Printzipioei buruz nahi nuke hizketan hasi. Iruditzen zait, printzipioak oso garrantzizkoak direla politika publikoak itxuratzeko, politika publikoei orientabide bat eta ikuspegi bat emateko. Eta adibide bat jarriko dut, hezkuntza lege berrian, nire iritziz, printzipio batzuk, nire ustez oso garrantzizkoak, eskola publikoaren aldezpena eta segregazioaren kontrako borroka, printzipio horiek nire ustez ez ziren beharraina edo behar bezala babestu ezkerreko indar batzuen partetik, eta orain gauden egoeran gaude. Alegia, segregazioa kasu eta leku askotan ez bakarrik ez da gutxitu baizik areagotu eginda. Eta bihar izango dugu horren erakusgarri espero dut nik haundi bat Bilbon. Segregazioa ari dalako areagotzen leku askotan esate baterako hemen Gasteiz. Printzipioak oso garrantzizkoak dira.